Mikel, bete dituzu 50 urte. Bai. Tardu nik egin behar dizut MIR deitzen dena. Michael's Intelligence Revision. Mir. Wow. Vale? Mirri den diminutibo gazela. Izan zitekeen. Zer modu xaude? Azegularen sekzio guztia! Ega komunista! Ez, eskerrik asko. Ez, bale, orduan, azteko, bueno, esango izut lasai egoteko, ki hipokondriakoa zehala. Bai, eske gaina batak pixkat ematen diete zea, esto, oso urduri jartzen egin meikukin da gauzak. Bueno, ez dekenduko. Ba, ez. Ertzaintzarekin ez duzu berdina esan, eh? Ja. Bueno, baina ja pistola da gatera, pistola bomba da mazeta. Ja, claro. Indizioak eta haiko ez dakit. Bueno, zu lasai ni pediatra naizela. Vale, pediatra. Bueno, ni komida naiz, así que lasai. Pediatra bezala, nere bezero esan banon. Bezero. Paziente. Nere pazientei egiten izkidan galdera azkar batzuk egingo izkizut diagnostiko azkarra egiteko. Ui, ama. Vale. Zer galdera go. Wow. Astean zehar zenbat aldiz erretzen duzu, Mikel? Erre, Bai. egunero. Oso interesgarria. Tabakoaren apologiarik egin. Ez, baina bueno. Astean zehar zenbat aldiz edaten duzu, Mikel? Gutxi. Behin. Oso interesgarria. Bi aldiz. Behin. Astean zehar zenbat aldiz egiten duzu kaka, Mikel? Egunero. Bai, hori batzuentzat privilegioa da, eh? Bai, horregatik. Oso interesgarria. Eta... Hemen, nola esaten da, elkarteratzea estrainido guztiekin. Zatek ez da ona. Musu bat hemen ezin duten nahi kaka egin. Ez da estreñimiento, da idorreria. Idorre ematen du Iruñako kale bat. Vamos a la idorreria. Atxar los potes. Jarautzen ondoan. Mikel, kontatuko iguzu nolakoen zure kaka? Aizu. Wow. Hitz batean. Behar da, protokoloa behar da. Normal. Normala ez dakit zer da. Vale, normala, ya está. Vale, bai, marroia, perfecto, interesgarria. Brownie. Badago kezkatzen zaitun zerbait? Dana. Oso interesgarria. Erakutsiko izut argazki bat, eta esan mardiazu batetik 10 zenbateko tentsioa sorrarazten dizun honek? Ui, nahi pailazio, egia esan, pizkat, txikitatik beti eman diate, beldurra bezala. Daukagu pirrutxen argazki bat. Baina, zer da, pirrutx, zer da? Pirrutx. Zer da, berri bat? Hau dira galdera azkarra. Batetik 10, zenbateko tentsioa. Behatzi. Perfecto. Gune genuen tentsioa sortu, tentsioa hartzeko, tentsioa hartu dizut ja. Zentxiste bat, ulertzen? Bai. Humorea eskas. Bai. En casa de herrero, esaten da bezala. Vale, perfecto. Bueno, diagnostiko honekin ez da nahikoa. Ordun. Zentzumenak aztertuko izkizuet orain. Hortako, aitziber behar zaitut. Zergatik, behar dugu 50 urte. Eatia bada, barkatu, urteko norbait, eta adin erdia dun norbait konparaketa egiteko. Bale, Zer da, estirifeno, zer da? Una da? Dena ez da kontatu behar. Ikusten zaitut alteratuta eta orduri. Pizka, bai, eske lasai. Eman izun bukaera, baina emango izun ja. Vale. Eske, etorri zate trivial bat, baina galdera gehiagokin. Lasai. Bale, orain, mesedez eseri hemen biak. Bale. Bai? Eta ikusmena lantzeko... Bale. Ui, ama. Barkatu, ¿Qué dice? Sandidate jartzeko exactamente hemen. Bale. Ikusmena lantzeko. Bale, ikusmena. Ikusmena. Papel cebolla da hoi. Bale. Tapatu beharko duzue ezkerreko begia biok. Bale. Ta jungo zeate txandaka esaten nik adierazten deten letra. Bale. Bale? Aitzi bertzu hasiko zea. A. C. Ez? Zer? Bale. Sortu behar dut, bale. Ez, lehenengo aitziber gero Mikel. Bale, venga. Joko la Rottenmeier. Ulermen murritza biek. Bale. Bale, berriro. A. C. F. Es A. Berriro. Vale. A. C. A. B. O. 0. A 0. Letra di, hastia la numerua. Berdindu. Urrengoa. Berriro. G. O. Bale, zaila doengo dugu eta biak batera? Go. Ra. E. T. Paréntesis M. Gora ETB! Vale. Bueno. Garritu naiz.
Larritu naiz. Esango dizuet, tendinitis okular bana dezuela. Bai, ala? Bai, jarraituko dugu, orain, landu bar dugu, punteria, oreka, flexibilitatea eta bizitzarekiko optimismoa. Bale? Denboraz, larri gabiltzanez, egingo dugu, dena batera. Bale. Bale? Osa, tanak komboa orduan, batera. behar dut, mesedez, biek esatea, pirrutxutziko dugu hemen, baina buelta manda. Bale. Gero niri kendu hortik pirrutx, Bale. Beldurren baten duela. Pirrutx da pirritxen aurreko paiazo, Bai. Esan barria zuen bizitzan zein den zuen ametsa, zer lortu nahi dezuen? Ni bizirik egotea. Ni kotizatu. Ertikoak izu gaizki zuri, Egon, Bueno, baina- eta kotizatu. Bai. Bale. Hori jartzen du medikuen letrarekin, bale? Bale. Orduan, hau, orain, utziko dugu hemen. Osa, lurrera bota. Bai, markatu, zailago. Hemen. Eta zuek, orain, jarriko zerate hor, Vale. bai, Hemen. Hau, azteko datorrau? Ez. Zorionez ez. eta punteria lantzeko dardoak ekarri bar genitun, baina 50 urterekin igual hobeto petanka. No, si zu da ardua botatzen jozu, ja, lasai. Orduan, hartu bat, Jode, petanka. hartu bat, jarri atzerago, mesedez. Programa hau esaten dizu edala, que si revuelta, broncano, bestia flaco, flonki drogakin. Ni zeinez, Antonio Resines. Jo, que ya jubilatu gila. Bai, jarriko zertatzeko, klaro. Zer, digeridu itako bat? Gaude, bira, gaude limbon. Bai. Hau da makil bat. Ah, uzun digeridu. Beraz, erabiliko dugu markatzeko lurra. Vale, bai, markatzeko nondi bota, vale. Orduan, orain. Utzi piruleta, pagadi. Bai, egia, bai, bizkan, txoin markatu, Hau, jarriko hementxe. Txapel gorri onduan, karamel gorria. Tori beste bat. Orain, urbildu behar zeate, nolabait zuen ametxetara, bale? Horri eman behar jau, ez da? Bai, urbildu. Zuk ondo dakizu petankan. Urbildu zure ametxetara, venga. Ui. Joder. A ver, pagadi. Egin Nikola? Bai. Vale, eseri biak, mesedez. Azkena baina. Zu bota, Nik, zu. Bota zu. Venga, bota. Azkena, pagadi, pentsatu ondo. Txene, baizu ereko beza. Vale? Joder. Eskarek asko. Saiatu dira. Ai, ama. Esan daiteke oraingoz dezuela ezintasun unibertsal orokorra bizitzari aurre egiteko? Bueno, hori ere bagenekien lehen. Bueno, azken zentzumena landuko dugu. Entzumena. Horretarako daukagu bideoklip bat, eta behar dut zuek asmatzea bideoklip hori, horretan ze abesti dagon. Bale? Benetan behar dutela asmatzea zuek zein den abestia. Eta bestela zer? Lasai. Bueno, eta bestela zer? Ikusiko dugu bideoklipa. Bideokipa. Aurrera. Bakit. Askamak entzen. Zein da bestia? Askamak entzen. Bai! Vamos! Bale, orain, esplikatu behar dizuet, eskertu behar dizuet. Gauza bat, eske nere goiko bizilaguna, zure adina berdina, eta hobeto jotzen. Hobeto? Bai, eta ari pizkat hartuta badakiz. Hobeto hori dultzaina bat baino esango dizut, Hori ere, bai. Bueno, edo alboka. Bai. Bale, esan behar dizuet, zuei esker irabazi detela hemen erredakzioarekin egindako apostu bat. Bale? Zeren erronkak bota zizkidaten, eta esan ziaten ez lortu, Jon Egidoilariak esan zian, ez lortu pagadik hau guztia egitea. Bere kakari buruz hitz egin. Txek. Bien artean aldarrikapen oso korporatibo bat egin. Txek. Autonomoana? Gora ETB? Bale, ados, bai. Zuen ametxetara hurbiltzen lagundu. Bueno, urbildu. Txek! Vale. Eta zaiena, txikitako nere bideoklip horretako abestia asmatu. Txek! Vale. Txalo. Eta dena, hau erabili gabe. Eskerra, hori da okerrena. Magnum almendrado. Lasai, jazta, hemen txe. Ze ondo. Bueno, batxalo bero bat, Mikel Pagadi eta Maialen Zorzabali. Nahizu, lagunko dizu bidea. Hemen txe, esan agur. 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 Venga, gotzen.